eta hau ispiluen atal hau zoragarria da. Ulertzeko agian ikusten duguna ez dela hain uste genuen bezalakoa. Greg Baradenen La Matriz Divina liburutik ateria dago, eta 20. horri ingurun aipatzen du realidadin 5 ispiluk. Lehenengo ispilu izango litzateke, zu nola sentitzen zen, hoi da ikusten zuna. Zu poz-pozik zaudenin mundua zoragarria. Eta zu aserre zaudenin ez da zoragarria. Mundua igoliola, ez du denboikeuki aldatzeko. Egin denbora gutxienez. Lehenengo ispilua, orduan erneon, realidade atsegin batin aurkiten zanin, erneon. Nola noz? Eski oso ginoz. Habitu nire lehenengo ispilu ikusten nahi da. Ikusten nahi nazena, lehenengo ispilun bidez ikusten. Hala, nola bai deitzeko, ez? Eta goza behaz denin atsegina ikusten zuna, nola noz? Barruan, zer bertan entzait? Ez bada atsegina, nire ze gainaz ikusten. Lehenengo ispilua, zure egoera emozionala. Bigarren ispilua, epaitzen zuna. Zu alako batin, lasai arraio zaude, zen gaur zegoen politia. Eta alako batin, ikusi zuzeo zen, eta zure honetik atezatu, iaia ziur, bigarren ispilua ikusi zu. Alegia, zuk epaitzen zuen hori ikusi zu. Epaitzen zuna bestengan, epaitzen zuna zuregan, hori zehaztu itxeke, bilo landen barko litzake. Alegia, esan iduna da, zuk ez bazenuke hori epaituko, ez zenuke hori ikusiko. Ordo, koska. 3. ispilua da, ordaindu beharreko prezioa, edo zuk ordaindu behar izan duzun prezioa, edo ikusizun persona horrengan, ikusizun persona horrek ordaindu behar izan duen prezioa. Izan jeke adibidez, ez dakit, adibidea jartzetik suposatu guraso bat, ama, lortu du alako multinazional potentenan burua izatea, eta emakumeen ikuspuntutik, seguntze emakumeen ikuspuntutik, edo gizartin seguntze ikuspuntutik, izan diteke, behingoz emakumeek aurra ez dakitzera bize, eta igual zuk behitzen zunin, batek ikusiko, ze arrakasteu gion persona horrek. Beste batek ikusiko, ze erainkorra delanin. Beste batek ikusiko, ze nekatu adonez. Beste batek ikusiko, eotean lagomikin. Beste batek ikusiko, eta bikotia, ez dakit arraenia, ez dakit bikotikin eoten da. Beste batek ikusiko, ostras, ze hankerra denez, kompetentziakin, ez dakit, bakotxa ikusiko gauza bat. Bino, 3. ispilutik egin maza, ikusiko zuk ordaindu behar izan zuen prezioa, agian zuk ez zulako, multinazional baten karagua ez zulako, izan jeke, eta orduan pesau bezan ezakein birila, da 3. ispilua, ordaindu beharreko prezioa, zuria, izorrai, edo nahi zuna. Kuida bizitzen zunak horrekin lana doiteko. Azkenin bukatzen da eskertuaz aurreko persona horrei, aurreko realiade eskerrik asko eakutsi nazulako eta irakatsi nazulako zer duten lantzeko nik oandik nire barruan. Eskerrik asko, hoi da helburua. Helburua zuk ikusten zuen realiade hortan gertatzen den hoi denetik ikastia. Eskerrak emanta baita munduko putako minaire. Ez daidala. Paperoi jokatu duzuk ikasteko. Horretu ispilotan ikusten dugula mundua. Lehenengo ispilua, 3. iritsi da, lehenengo ispilua da, zure egoera emozionala ikusten zu. Bigarrena da, epaitzen zuna ikusten zu. 3. da, ordaindu beharreko prezioa ikusten zu. 4. hariman gau iluna, eta 5. konpasio ekintza maksimo. Hoik, liburu irakurri, La Matriz Divina, Greg Baraden. Ispilua kontu neukita bizitzia, garai oso politia ze momentun bertan jasotzen zu informazioa. Zuri buruzko informazioa, kanpuri buruz, zaitu kezkatuko horiek, zuri buruz, ez zu, zentratu baza, ez zu, ongi, zentratzen baza, ez du hainbesteko arazioa kanpun, ez da hainbestekoa. Kanpun, beste izaki batzu daude, beste esperientzia batzu txustenak, bai. Esperientzia horrei gehitzen bai oso zure asarria, zure pH azidua, zure zinona, zure
pika komplikatu egiten da asuntua. Azken mariposa efektua zela funtzionatzen. Zu nola zauden, hoi ikusten zu. Uste minio boterea gehiago dakau. Guk, eta uniberso osuak merezi du gu barruan aldugun kontzientina izatia. Gu erneotia nola gauden. Neo gaitezke urdurio, bizia, bizia goza da, minio barruan. Lasai zaude, zentratua zaude, bai edo ez, zen neurri arte. Hortaz ohartzia, zuk zure burua egintzen ezaioken opari zoragarrina da. Eta behin lortu zula etzu galdu nahiko. Erneo zahorta. Zure bizitza bihurtuko da barruruntz, kanporuntz minokeio. Eta opari bada, Era uzita opari bat, nahi ta inguz.